Arratsaldeon denoi. Nik Xabier Izaga gaztiztarraren poeta ekarri dizuet. Xabier Izaga ere zorionez kalean dago. Gaur egun Gara egunkariaren iritzi atalean lan egiten du. Eta berak liburu bakarra idatzi zuen kartzelan eta gero beste liburu bat itzuli zuen. Baina ni poeta kutxunen artean daukat eta haren testutxoa ekarri dizuet. Ez da erraz poema bat egitea. Poema txar bat egitea sarritan, ez da erraz izaten. Egin nahi nizuke poema kaskar bat, edo hitzezko poema eder bat agian. Zure irribarreak goiza zabaltzen du, eta gisako gauzak idatziz. Baina zure irribarrea beti eta beti, Patrikan daramadan arren, gaur ez datorkit gogora. Ezin idatzizko poema bat baizik. Erraza edo ez, ez du axola, zeren poema bat egitea, batzuetan ezinezkoa baita.